Kaixo ikasleok, gaur ikusiko ditugu zuhaitz diagramak, lagin eremuak eta probabilitatea. Baldin badaukagu adibidez ausazko esperimentu hau da, 3 txanpon botatzea, eta jakin nahi badugu zein diren emaitz posibleak 3 txanpon horiek botatzerakoan, horretarako oso lagungarria da erabiltzea zuhaitz diagrama bat. Eta zuhaitz diagrama honetan adieraziko dira esperimentu horietan atera daitezken emaitzak. Hemen dituzue 3 botaldiak. Txanpona 3 aldiz bota degulako. Lehenengo botaldian izan daiteke aurpegia edo gurutzea. Berriz botatzen badegu txanpona, lehenengoan aurpegia aterata, bigarrenean atera daiteke aurpegia edo gurutzeare bai, eta lehenengo botaldian gurutzea aterata, atera daiteke aurpegia edo gurutzea. 3 aldiz hirugarren botaldian gauza bera. Lehenengoan aurpegia eta bigarrenean aurpegia aterata, hirugarrenean atera daiteke aurpegia edo gurutzea. Aurpegia lehenengoan, bigarrenean gurutzea aterata, hirugarrenean atera daiteke aurpegia edo gurutzeare bai. Eta beste aukerekin gauza bera. Beraz, hemen ikusten dugu zenbat emaitz atera daitezkeen. Hori izango da adar bakoitza. Beraz, dauzkagu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8 aukera zuhaitz diagrama horretan. Beraz, zuhaitz diagrama honetan adierazitakoa, adierazi dezakegu multzo batean, lagin eremua deitutakoa. Beraz, hemen jarriko ditugu aukera guztiak. A, hau da aukera bat, A, G, beste aukera bat, A, G, A, beste bat, A, G, G, beste bat, G, A, beste bat, G, A, G, beste bat, G, G, A, beste bat, eta G, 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 azkenekoa. Noski, A da aurpegia eta G da gurutzea. Beraz, zuhaitz diagraman oso ondo adierazten da zeintzu diran emaitzak. Atera daitezkeen emaitzak 3 txanpon botata. Eta honekin ja egin ditzazkegu nahi ditugun probabilitateak. Adibidez, galetzen badugu zein da 2 aurpegi eta gurutze bat ateratzeko probabilitatea, hemendik ikusi behar dugun zein dituen 2 aurpegi eta gurutz bat. Aukera hau adibidez, aukera hau, aukera hau, eta izango genituzke 3 aukera horiek. Azpimultzo honetan adieraziko dugu. Beraz, probabilitatea izango da kopuru hau 3 zati lagin eremuaren elementu kopurua. Kasu honetan da 8. Beraz, 3 zati 8 da 0,38 ehuneko 38. Gutxienez 2 gurutze ateratzea. Gutxienez 2 gurutze ateratzea daukagu hemen aukera bat, 2, 3 eta 4. Beraz, azpimultzo honetan jarriko dugu, gertaera deitutakoa, eta probabilitatea izango da 2 gurutze gutxienez ateratzea izango da 4 elementu ditugu hemen, beraz, 4 zati lagin eremuaren elementu kopurua, zati 8. Beraz, 4 zati 8 da 0,5 ehuneko 50. Hemen ditugu beste zuhaitz diagrama batzuk. Adibidez, kutxa batetik 2 aldiz bola bat ateratzea. Eta daude 3 bola kutxa horretan. Batetik 3, hau da, 1, 2 edo 3 bola. Beraz, bola berriro kutxan sartzen badegu, lehenengo ateraldian atera dezakegu edo 1, edo 2, edo 3. Beraz, bola berriro sartzen badegu kutxan, 3 bolak berriro izango ditugu bigarren ateraldian ateratzeko. Beraz, bata aterata, bigarren ateraldian atera dezakegu edo 1, edo 2, edo 3.
Bi aterata lehenengo ateraldian, atera daiteke edo bat, edo bi, edo hiru, bigarrenean. Eta lehenengo ateraldian hirua aterata, bigarren ateraldian atera dezakegu bat, bi, edo hiru. Hemen daukagu zuhaitz diagrama. Beraz, esperimentu honek izango ditu bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi elementu edo emaitz. Beraz, lagin eremua izango da aukera guztiak. Bat, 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 bi, bat, hiru, bi, bat, bi, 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 hiru, hiru bat, hiru bi, eta hiru, hiru. Hoi da lagin eremua. Zuhaitz diagrama honetan oinarrituz. Galdetzen badegu, bola berriro kutxan sartu gabe, argi dago, lehenengo ateraldian aterako degula edo bata, edo bia, edo hirua. Baina bigarren ateraldian, bata atera badegu lehenengo ateraldian, nola bola ezin da berriro kutxan sartu, bakarrik gelditzen zaizkigu kutxan, bi edo hiru zenbakiak, beraz, bata aterata lehenengoan, bigarrenan bakarrak atera dezakegu bi edo hiru. Bia aterata lehenengo ateraldian, bia ezin dugu ja sartu kutxan, beraz, bakarrik geratzen zaigu kutxan bigarren ateraldirako bat edo hiru. Eta hirua aterata lehenengo ateraldian, bakarrik geratuko zaigu bigarren ateraldirako bata edo bia. Ezin direlako bolak errepikatu, kutxatik atera degulako. Bai? Beraz, emaitzak izango dira hauek, beraz, esperimentuak izango ditu, zenbat adar ditu zuhaitz diagramak? Bat, bi, hiru, lau, bost, sei adar, beraz, sei emaitz posible. Bat, bi, bat, hiru, bi bat, bi hiru, hiru bat, eta hiru bi. Eta hemen daukagu beste adibideak. Zuhaitz diagramak ere erabiltzen dira baldin eta aukera asko baldin baditugu. Kontatzeko, adibidez, nahi dugu gure etxeko logela, sukaldea eta bainugela margotzea morea, gorria, urdina, horia eta berdea koloreekin. Baina kolore horiek ezin dira errepikatu leku bakoitzean. Hau da, ezin dugu izan, adibidez, logela eta sukaldea kolore berdinez. Hau da, izan behar dira, lauak, logela, sukaldea, bainugela, kolore desberdinekin. Eta bost kolore hauek erabilita. Beraz, zeintzu dira aukerak? Zuhaitz diagrama honetan jarriko ditugu aukerak. Hemen daukagu logela, sukaldea eta bainugela. Beraz, logela margotu dezakegu edo morez, edo gorriz, edo urdinez, edo horiz, edo berdez. Nola ezin da errepikatu berriro kolorea, adibidez logela margotu badugu morez, bakarrik geratuko zaizkigu beste lau kolore posible. Beraz, sukaldea izan dezake gorriz, urdinez, horiz edo berdez. Kasu beran logela baldin bada urdina, sukaldea margotu beharko genuke edo morez, edo gorriz, edo horiz, edo berdez. Urdinez ezin degulako berriro margotu. Berdez margotzen badugu logela, izan daiteke more, gorri, urdin edo horiz. Berdez ezin degulako logela berriro margotu. Eta adibidez, bainugela, kasu honetan morea logela baldin bada eta sukaldea gorria, bakarrik geratzen zaizkigu urdina, horia eta berdea, bainugela margotzeko. Kasu beran adibidez hemen logela margotu badugu berdez eta sukaldea gorriz, bakarrik margotu dezakegu morez, urdinez edo horiz bainugela. Beraz, zuhaitz diagrama ez ditugu jarriko hemen aukera guztiak, baina jakin dezakegu zenbat emaitz dauden guztira zuhaitz diagrama honetan. Ikusten badezut hemen ditugu bost adar, eta adar bakoitzetik ateratzen dira lau aukera. Beraz, ja ditugu bost, bider lau, 20 adar partzial. Gero, hirugarrenerako ikusten dezute nola ateratzen den, 3 adar
aukera bakoitzetik. Beraz, izango da 5 bider 4, bider 3 aukera. Guztira, izango ditugu 60 emaitz edo modu desberdin logela, sukaldea eta bainugela kolore hauekin margotzeko. Errepikatu gabe. Eta gero nahi badegu adirazi, adibidez, zein da probabilitatea adibidez logela morez margotzeko? Aukera guztiak ditugu hemen, 60 jarriko genuke behian, eta goian morez logela margotzeko aukerak. Adar honetan daudenak. Kasu horretan, beraz hemen daude 12 aukera. 4 bider 3, 12. Beraz, 12 zati 60, probabilitatea da bostenekoa. Hau da, 120koa edo 0,2. Bale? Hau da, zuhaitz diagrama lagin eremuak eta probabilitateari buruz, horri buruz jakin behar dezutena.